Jonek 32 urte ditu eta argi du zein den bere erabakia. Berak ez du ama izan nahi. Argi izanagatik ere gizarteak izugarrizko presio soziala egiten duela dio. Gurekin da Jone Eguzkiagirre. Kaixo Jone. Apa Jone, arratsaldeon ongi etorri. Mila esker. Jone, zuk 32 urte dituzu Bai, da. eta argi duzu zure erabakia. Bai, beti da nik gaina txiki-txikitatik arginekan amaren amantasunaren asuntoa ez joala nikin, da oin arte. Baina txikitatik esaten duzuna zer esan nahi du txikitatik? Txiki-txikitatik, osea, gogatzen dezu holan, sokasaltoko zea hori aita eta ama. Da, aita, ama, zenbat urte, bueno, bale, nik salto biten eban, baina niken ja, urtan ja, nekin ez joala nikin bat, bai hori, bat txiki-txikitatik, bai. Berazu, alako xetasunen aurrean, alako detailetxoen aurrean, hausnarketak egiten ari zinen oso umetatik, ezta? Bai, baina, bai, nik uste dut kontzientzia hori nekanetik argi eukine bazera eta holan pixkanaka eltzen zijoaz ninen, ja hausnarketa bideak, bide ezberdinak begiratzen dituzula, eta hori ondorio ezberdinak ateratzen duzula hausnarketa horiei esker. Baina nondik hausnarketa hori, edo nondik datorkizu hausnarketa hori txikitatik? Nondik, nola, egunerokotasunen ikusten ebazerako amak, batez be, amen papera, ez bakarrikan gurasoen paperi baizik eta aman paperik, da nik ikusten ebazan ama beti nahiko ez triste baino kantxata, super nekatuta, eta nik txikitatik nekan super argi ez nahala gure holan. Neke aurpegi hori eukin nahi, da erresponsabilitate hori eukin nahi, orduan. Eta Jone, zuek ere nerabe zaroan, lagun artean, amatasunari buruz hitz egin duzue, hitz egiten zenuten? Bai, neko adrianeko heterogenoa da, eta badauze bertintez berdinek eta baina nik uste ja, nire zaron ja gazte zaron, ja 25 urte gazta, azten ja eleketa serioak, da ja bikotea eko, ama izango naz, ez naz izango. Nera bezaren igual horren beste ez, baina bai hori 25 urten edo ja azten dira gauza seriok hitz egiten. Bai, eta gero hasten gara gure bizitza planifikatu baldin bagenezake bezala, eta zenbat ume ere, ez, pentsatzen dugu. Bueno, hori da, ama izango naz, bai, ez, eta zenbat eukiko, noa zenbat, nintzako nahiko galdera serioa da, eta gandetzen dizutenen eta zenbat. Nola, no. Eta neska. Oida, neska mutia eta bikote guruzu edo bikiek, a ber, bi relax, osea, ba. Eta izenak ere pentsatzen dira. Bueno, da, izena, eta zura bizena lehenengo, eta non biziko zaite, eta pixu berri, a ber, ez da bikoteik ez da holako galderik egiten, itxoin, pixkanaka. Zuri gertatu zaizu zure bikotekideren batekin honi buruz hausnartu behar izana, hitz egin behar izana, eztabaidatu agian behar izana? Bai, totala. Batez be hori 25 urtetatik aurrea, nekan garai hartan bikote bat neko klasikoa, neko tradizionala, eta komentau zen lehengo baten, guruzu ama izan. Eta zan komo, gaber, botako dat, ez. Eta nola ez, da, ja azten zan hor, ja dudetan jartzen bani igual, egunen baten biok elkarrekaz jarraitzen badeu, ez dakizer. Da ja hor, nekin bikote hori ezala nirekin amaituko ondo, eta la genuzan. Baina egida urteak ni heltzen naizen eginen eta ja nagusiago egiten naizen eginen ikusten doala bebai nola mutil edo pertsona bat ezagutzen dezunen hori mailan galinen jarri baduzule lehenengo eta behin. Ez du gure ama izan, nola dutzu izena? Lehenbizi hori. Hori da, como ez. Eta iritsi zara inoiz zalantzan jartzera, orain oso garri daukazun hori, zalantzan jartzera? Ba, 25 urte horiekin, gizon horregin, eukine basan duda, ez oso seriok, baina bai kolonkan jarri zala nire pentzadera, baina igarri neban izan zala batez be sozietateak edo berak jartzen dindun presioagatik izan zala. Horre bada liburu bat? Bai. Zuri barruak mugitu zizkizuna, ez da? Bai, arai hartan hori duetan hasi nintzanen, ja hausnartzen hasi nintzen, ea kolonkan ekan, edo duda hori, berangatik zala edo nin neuk nekala zera hori, ez? Da, orduan erosineben Madres Arrepentidas etzen den liburu bat, zeinak kontatzen dau pixka bat emakume ezberdinen historiak, emakume amak izan dianak, eta beraiek jakingo balute nola izango zan hori amatasunen asuntu, ez ziala izango.
orduan arrepentida hori dela, beraiek maite zetela bere umiek, baina inorek ez digula hortarako prestetan, ez? Amaia, zuke arnasa hartu duzu, ez da? Sakon. Bai, jolin, gogorra iruditzen zaite, gogorra iruditzen zaite hori, ez? Mundu batea iritsi eta arrepentitu edo ama izateaz, nahiago dut horrelako testigantza bat. Niri iruditzen zaite. Argi duena, ez da? Bai, eta oso respetagarria, argi naiz entzuten, adi, ze iruditzen zait, hori, osea, bakoitzak, adibidez, nik oso argi neukan, eta beak oso argi dauka, eta naiz eta orain 32 urte euki, edo 25 urtetik argi euki, oso respetagarria da. Inoske zergaitik, ez? Bakoitzak egin detzala nahi duna, eta nahi duneran, eta orduan, txapo zuregatik baita ere, osea, noski baiet. Eta Jonerek esan duenaren arira askotan entzuten den gauza da baita ere, aur bat izan eta amak esatea, hau ez zian inork esplikatu, hor gauzak deskubritzen zoaz, ez da? Zelako kristoa, bai. Eta ikasten, eta... Zelako kristoa, Imagino. Eta de repente atia itxi eta kontxa, segiten dut hori eumiakin. Segiten da honekin, horren txiki, bai. Inorrek hau etzin azaldu, ordu negonean etzitan. Hori ere esaten da, orain ezin da bota, ezin azaldu. Hori da, eta segiten dut honekin. Hori zer egin behar dut. Tira, Jone, Maitaneren gana bidaliko zaitugu. Zu ere, bai? Izango du zer galdetu azuri. Vale, perfecto. Bekain. Bale, mi esker. Hortxe. Kaixo, Jone. Bueno, mi esker. Txoko txontara etortzagatik. Amaiai esan diodan bezala, Jone, zuretzako zein izan da galderarik desegokien edo mingarriena egin dizutena? Beti egiten diatena, ez? Eta zeatik ez. Ni hori mintzen nau eta izan eta guztetan. Beti oro galdera berdina erantzun behar izana. Bai, nazkatuta zaude puntu batean? Oso. Azkenean da betiko leloa da, eta berriro asunto berdina azaltzi da. Batez be aukeri bada, nitako aukeria da. Baina imagino ni beti jartzen dut adibide berdine. Baina imagino neu arazoen bat edo deko dala. Eta ez dut gure zukin konpartibu. Zukin edo nonorrekin, ez? Da nik uste empatia eta kontu handia auki behar dugula galdera horrekin. Bai. Askotan ez gara konturatzen ez, noraino iritsi daiteken galdera bat edo gure hitzak beste bati egitean. Oida. Jone, zure erabakia egoista dela esatean, ez? Gauraski entzun dezu edo, ez? Iruditu zaizu norbate pentsatu ezakela, zer sentiarazten dizu zuri horrek? Asik eran amor rupillo bat. Baina egira aurrera egiten noan ninen irribarre edo alaitasuna sortzen diala, batez be nik uste dalako egoistenetaikoa dala eskatu ez duen pertsona bat sortzie. Orduan, karo, beti dau dinot, igual pixka bat fuerte da asuntu ez, baina dinot, nahi inor ez dite eskatu ez, onna etortea. Eta, bueno, ni deitzen diazu egoista zeatikan, hori errespetu falta ikaragarria da, ikaragarria. Orduan, batzutan igual amorru horrengatik holan erantzuten dut. Baina ez da zuri mina gura dodalako baizik eta, jolin, kontu ibile, ez niri zirikatu ez. Bai, azkenen ez sartu ez, nik galdetu ez dudan leku batean, ez? Askotan nahi gabe eta ohiturakin, askotan esaten dugun bezala, isilik ez gelitzagatik, horrelako galderak egiten ditugu. Emakume izateagatik ama izan behar duzula sentitu duzu? Galdera ona. Ni txikitatik argi auki doanez, beti lasai sentitu naz aspektu hortan, baina egida sozietateak gura dauela hori. Oso erosua da, zu emakume, ama izen bizu, da, zuk isilik, ganea isildu bezera eta, bai, danei amen. Ba ez, nik uste dut hortan ni neu ez dut behar hori sentitu, baina nik badakit nire inguruko emakume pilo batek olako sentimenduak, emozioak eta
dekotela gai. Bai, ze, azkenen bata besteakin, ez, lotzen dugu. Oso. Nik hasieran esan dut, nik ez nuen ama izan nahi. Bila, ganea, bila. Eta izan nintzen, ez, orduan modu askotarako emozioak edo bizipenak ditugu amatasun horrekiko. Baina beti eginda bat egokia izango baliz bezala. Eta beti lotu da, eta ez da hainbeste lotzen esango genduken gizonezko bat eta itatasuna. Hori jasartzen gara, hori da tema nahiko gaineko espinosu, ez? Hori matxismo eta asuntoa, ez? Sozietateak badakizu gizonen asuntue, dana okei, eta gukin, zehoz ere egin nahi badegu, itxoin, begiratuko dugu, historiz eta holan ja ikusiko dugu hori egokia deno, ez? Da matasunen asunto, bueno, prokreatu behar dugu emakumea garelako, eta kitxo, eta zu isilik, eta bai, nik uste sozietateak kaina asko ematen digula emakume bezala, bat ez be, oin gaur egun gure sozietatean dinot txuriza garen emakumen arten, nik askatasun guztiz aukeratu dut ama ezate, baina esaio zu Indiako emakume batei, 14 urteko neska batei, berai esaten diote eskondu bidala eta berak ezin dut zebez esan, ez? Orduan, gai oso potentea. Bai, zure bizia ez dela osorik egongo ez, edo erabat asetuko ama ez zehalako izango, hori entzun dezu askotan, Jone? Buah. Batez bere izaguten eten jendiek, baina orduan ja zara emakume, kieto paro, ja, esaten dira, meselek iso. Karo, ni osotasun hori bakoitzana alako oso subjetiboa da, pertsona bate gura dau jate bateukin, eta nik bitxoten dut, eta donizetako gure diatia, ez? Ba, holan gauza ezberdinetan, esparru ezberdinetan. Ni kompleto edo oso sentiteko behar dut egunerokotasuna, lagunekin egon, familiakin, itxakurtxokin, da nik holan, kirolakin, nik holan osorik nau. Ni ja jaio nintzen oso. Hori da. Baina, etorten aten diazenen olako txotxolokeriekin ja behituten dut lan en plan, bueno, ja nahi txapaik ez eman, eta junurtikan. Jone, oso ona, ze askotan ez, esaten digute zoriontasuna ez marko itxi baten barruan dagola, eta benetan, gaina ez da zoriontasuna hor barruan ez dagola, eske normalean horrek zoriontasuna kentzen digu. Bai. Eta hori da arriskutsua. Oso arriskutsu, enkajonatu gaituzte txikitatik, eta dekonstruitu behar dugu pilo bat gure buru, osea, Ni txikitatik jartzen ziaten Disneyko pelikulak, eta ni ganea, dialogo guztia jakine, eta, princess total. Eta, karo, hori dekonstruitzea, telebistan jartzen diguten asuntoakin, hori pelikulak, seriak, musika, holak eta reggaetoia eta holako, zera, ez dakit nola esan, baina falta bari, baina horreko gauzek beti eramaten gaituzte bide berdinen. Bai, bide bakarra gongo baliz bezala. Hoi da, bide bakarra, zu heterosexuala emakume. Oain gizuten galdera, Jone, uste tordun jazuretzako remate finala izan mardala. A ber, Jone, 32 urte eta arroza pasako zaizu. Begira zelako, ni triste. Hoi da, ez oso bezki. Ni gatzik ez dekot arrozik, ni arroza pilo gustatzen jata, eta igual 80 urtekin ja arroza jaten jarritukot. Oso, hori da ez, paella gehiago da, arroza gehiago jamarritugu kanpoan. Hori da, eta mila motatako paella. Barruka aldeko da baino. Oso ondo, Jone, mila esker, benetan, zure hitzak asko balioko dute jende askori ez, desan dugun marko txiki hori zabaltzen juteko. Hori espero. Bai, mila esker. Bale, zuri. Bai. Ira, eskerrik asko. Zatoz, Jone, zatoz gure gana, mila esker Maitane benetan, gaur ere gurekin izatearen, benetan galdera zoragarriak, Bai, oso ondo, Maitane Ormazabal, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste behin ere, Ze argi dituzten gauzak, Bai, mezuak ere baitu guzuretzat. Neitako bai? Bai, bi irakurriko izkizut. Bi irakurriko izkizut. Hau pa, Jone, ama ez izateko erabakia guztiz errespetagarria da, eta gizarteak oraindik lan handia du egiteko bibazu. Eta bigarrena, kaixo, Jone, ni ama izan naiz eta kosta egiten zait jende aurrean damu hitza aipatzea. Oso ausarta zure testigantza. Hortxe jendeak esan zer duzu erantzuteko, Jone? Benetan harritu nahuela batez be bigarren mezu hau, da ez daudela bakarrik, ez dakit nola bitu, baino ez daula bakarrikan, eta animo, eta aurpegiratu zea hori. Gaur, bion testigantzak entzun da elkar entzun duzu, Zer keman dizue harreta besteak esan duen horretatik, Amaia? Zurekin hasiko gara? Jo, nik esan detenaren, ez? Osea, oso argi dauka, errespetatzen diot, baina lehendabiziko hitzatik bukaera arte,
pasada bat Maitanekin egin dituzune galderak, eta bibazu, osea baita ere, esan dezu, eta animo, eta hori ez, jendeak esaten dizunean, eske arroza pasatzen zaizula, komentatu dugu hemen ez, arroza. Askotan entzun duzu, ez? Bai, imaginate, bai. Zuk 32 urte askazu, nik 55 behar, eta pentsatzen bat alditan entzun dut. Nahikoa da, utzi bakoitzari egiten nahi deguna, eta errespetatu, eta benetan zorionak, ze asko gustatu zait baitare, naiz eta ni ama izan nahi eta bidean gaudela, errespetatzen dut pila bat, eta zorionak benetan. Jone, zuk ere entzun duzu, amaiaren lekukotasuna? Bai. Zerbait ekarreta ditu dizu, zerbait azpimarratu nahiko zenuke? Esplartu batez be bide berdinen gauzela. Emakumeak biak, eta borroka berdina da. Orduan bakoitzak gu gara elkarren lepo. Orduan nik uste dut ausarta zehala, batez be aurpegiratu behar dugulako egunero txotxolokeri pilo bat, eta ja nazkatuta gaude, ja jendiak egin behar, osea, esaten da guela pilo bat gauza, eta guk ja nazkatuta gauze beti erantzun behar izana. Ez gara etorri honea pertsonak estera. Orduan, nik uste dut egin desuna super polita dela, zu batez be askatasun osokin egin dezulako, eta barrundeko zuen umie, zutzako izango dela bakarrik, betiko. Osea, ez dezu inoz eukiko tipo bat edo tipa bat edo pertsona bat hor txapa ematen. Neria izango da beti. Hoi da. Eta zu gure baduzu zure umia, ez dakit, sombreru gorri bat jarri, ez dozu inoekin galdetu bihar. Eta bai, azpimarratu, bai leheno esan duna ez, nik ez dare enaiz ama izaten emakume bezala beteta sentitzeko. Hoi da. Osea, ez. Nik Maidaneri esan dioten bezala, famili bat sortu nahi nun, baina bai daude beste gauza asko emakume bezala betetzen nagoenak, Osea, orduan, beak esan duna, berdinean gaude, emakumeak gea, eta listo. Eta arrozak ere asko betetzen du. Hori da, arrozak asko betetzen du. Eta janari ere gustatuko zaio arroza. Seguro gustatuko zaiola. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko, plazer bat izan da zuek, hain garbi eta hain ondo hitz egiten entzutea. Haupa, animo, dena ondo aterako da. Eskerrik asko, Amaia. Eta haupa, eskerrik asko zuri ere, Jone. Nahi duzun arte.